Oin momentuan gauz, bete-betian Gipuzkoako txapelketan, hasten dala martzuan, eta amaitzen da ekaina erdizan, ekaineko bigarren asteburuan. Eta hori izaten da, normalian 11, aurten 12 bolatoki, Gipuzkoan ziar. Geixenak, bolatoki geixena da, Deba Ibaian alde bietara, eta Artibai Ibaian alde bietara. Azkenian, ni beti izan dut, arrate gaiurretikan eskerreskuma. Hori da, irutxirluan gunia. Eta, hori, Gipuzkoako txapelketa amaitzuko da ekainan 11. Gero udan hasiko da Bizkaiko txapelketa, hori izaten dala gehiago jaizetan, jai desberdinetan. Hori da. Torneo txuak iteko eta girua jartzeko, festetan. Hori da. Da gero udazkenian, itxen da Euskal Herriko txapelketa, jokatzen dela 2 bolatoki Gipuzkoakoak, 2 Bizkaikoak, eta 2 Arabakoak. Osea, txapelketa jolastea 6 bolatokitan, 6 bolatokitan Euskal Herriko txapelketia. Hori da. Zein behar da iristeko finalea? Punteria ona euki, ero... Baina zenbat, irabazten duna bakarrik juten da, aurreneko laurak, o nola izatea? Danok, hartzen dugu parte danok. Danok batera, Euskal Herriko itzulila bezala, orduan dana martxan garri, eta vuelta. Basekiet ireitak, marka Mordoa da eskala, txapelketa hauetan lortuta, nundik noainoko marka zeskak? Leheno kontatu zizkiak eta itzelaria, kontu nola izenek ireitak? Doroteo. Doroteo Urkia. Doroteo Urkia. Baldaki nire urkiola naugela. I Urkia eta ni urkiola. Bai. Eta Doroteo, bota bere arrakastak zein izan dian. Azkenian, bera nire moruan irutxirlo modalitateko lehendakaritza izan dakua da. Zai guain lehendakari jaiz? Bai, 2017-an. Vale. Eta, hoize, da bera egon zan, 24 urtean, lehendakari moruan. Osea, ez tala gutxi. Bizikan aldago baita, bera jolaste aldu guen dikan. Ez, jolastu ez, irutxirluan. Baina bai dago bizikan. Bai, Esateik, guztu egongo ekordu nire bai, ora, buru bera harri da. Txirlo gehiago goten manitxuan, punto gehiago ingo manitxuan, guztorau, egizia esan. Zemat urtez eskakaitako? Laro eta lau. Bai. Ona. Eta noiz arte onda jolasten hor buru bera harri? Baina indala, azkenengo bola, bota zeban, txapelketetan aspaldi laga zeban, baina azkenengo bola, indala, 2 urte bota zeban, eta, gerritxik handao apur bat fasti izauta, berak esaten dago bizikletak eitzen detzala bentaja, eta, han ibiltzen da... Bizikletan ibiltzea? Bai, rodilluan, gambaran, egunero 50 kilometro eitzen, osea que... Bai, ama, nauziago, 50 kilometro, 84 urte esan dek? Bai, bere medizina hori dala, eta, Nei kostako zitzaiten, nahi beste ditia, Bai, egizia esan bai. Ona.